Zumaianik zigortu izan zen, bertan egon den berezitasuna zera izan zen. Tropak sartu zirenean, bai karlistak eta bai faxistek, egin zutena zera izan zen zerrenda beltz bat egin zuten, eta jende asko betik bota egin zituzten. Batez ere, emakumeak eta haurrak. Edo adin handiko gizonak ere. Adina ipatu duzu eta garrantzitsua da testimantza horiek jasotzea, ze 1995 kokatzen baldin bagara, zoritxarrez adin gaur egun adin handiko pertsonak dira eta zoritxarrez testimantza horiek galdu egingo dira ez dira jasotzen. Bai, tropen sarrera 1996ko irailean izan zen. Orduan, kalkulak atera eta oso izaten dira, azkenean 80 urte pasatzen zitugu. Orduan, bertan bizitako heldu gehienak, heldu guztiak jun egin zaizkigu. Bakarrik gelditzen zaizkigu haurren bat, edo bestela heldu horien ondorengoak. Orduan, oso interesgarria izango litzake hori galdu baino lehen grabatzea, bilatzea, datu horiek maniatzen hastea, gero ahalbidetzeko liburu bat egin ahal izateko edo ikerketa serio bat egin ahal izateko. Norbaitek gerturatu nahiko banu, zer egin nahiko luke horrein, ze horrein jara ez zaudete turismo gureak. Bai, nik hor bi bide eman dituzke. Lehena udalera beratuko dituzke. Udalean bertan badakite proiektuaren norakoak gauzioi eta kontaktu bat egin alzituko gainean uste errexena hori izan daitekeela jende askorentzat. Bestea email bat idaztea izan dintzak eta adineko jendea normalean ez dauko ditura hori, baina ez bada, esango dizut, gure emaila da esanz.txikiz@arantzadi.eus. Bertara idatzi dezakete eta honi jarriko nintzake kontaktuan beraiekin. Edo beste bidea, lehen komentatutakoa ez. Udalera jun, komentatu nola testigantza bat eman duten, edo material bat daukaten, eta gero jarriko nintzake beraiekin harremanetan.